Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz. Maria Virginia guztiz santuaren hilabetea intzagarria egiten ari geran oi jauna, emai guzuaren otoitzari esker zure graziaren betetik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluaren San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, badakigu, bera maite dutenen onerako, bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak, bere aurre erabakiaz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen, bere semearen irudiko izan zitezen, eta horrela, semea senide askoren artean lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen, deituak berriz zuzentzat hartu eta zuzentzat hartuak aintzaz bete. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bereinka zaitzala ene alaba, goi-goiko jainkoak, lurreko emakume guztien gainetik. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bereinkatua izan bedi jainko jauna, zerurrak egin zituena. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan jende arteko batek esan zion Jesusi, maixu, esaiozu nire anaiari, senipartea nirekin erdi banatzeko. Jesusek erantzun zion, lagun, nor jarri nauni zuen artean epaile edo ondasun banatzaile. Eta jendeari esan zion, kontuz, gorde diru gosetik, ondasunek ezpaitiote inori bizia segurtatzen, ugari izan da ere. Gero, parabola hau kontatu zien, gizon aberats bati lurrak uzta handia eman zion, eta honela hasi zen berekiko pentsatzen. Zer egin ezpaitut uzta non jasorik, eta beretzat esan zuen, badaki zer egin, mandio zaharrak, bota eta handiagoak egingo ditut, eta haietan jasoko ditut garia eta gainerakoak. Gero esango diot nire buruari, ea motel, badukor gordeta urtetarako ondasunik aski, hartu atseden, jan, edan eta bizi ongi. Baina jainkoak esan zion, burugabea alakoa, gaur gabean bertan hil behar duk, norentzat izango duk pilatu duana. Eta amaitu zuen Jesusek. Horra zer gertatzen zaion, jainkoarentzat aberats izan beharrean, ondasunak beretzat pilatzen dituenari. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko evangeliontan, Jesusek batez ere animatzen gaitu zeruko ondasunak bilatzera. Honek ez du esan nahi, lurrekoak estimatu eta zaindu behar ez ditugunik. Holakorik ez digu esan nahi Jesusek. Mundu hontako ondasunak ere jainkoak emandakoak baitira. Baina beti alde batetik modu zuzenean, modu zintzoan, modu eskuzabalean ibili behar ditugu, besteengan pentsatuz, denen alde eta oso bereziki premian daudenen alde, baino ez horietan bakarra gendituz. Beti zeruko ondasunak, zeruko altxorrak mundu hontakoen gainetikan jarriz. Maitasuna, karidadea, fedea, itxaropena, horiek dena jarri bat ditugu lehenengo tokian, beti ereko bizia, salvazioa, horiek denak eduki behar ditugu lehenengo tokian.
Eta lehen esan edan bezala, mundu hontako errealidadeekin ere bat eginik daude. Halako lotura estua daukate. Horrek ez gaitu eraman behar mundu hontako bizitza mespretxatzera edo ez zaintzera. Eskatzen diogu Jesusi halako ikuspegi bat eman dezaigula. Ikuspegi sakona, beti erekoa eta sobrenaturala. Jauna, egizu sakrifizionen eskaintzak zure grazia lagun, bihur gaitzala zure semearen ama goresten degunok, zuretzat betiko opari bizi Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunaran dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen. Biziaren eta laitasunaren iturrizaren aita guztiz santu horri eskerrak ematea. Zuk historiaren azken aldi honetan agertu nahi izan diguzu aspaldiko mendeetatik ezkutuan zegoen misterioa. Honela, mundu guztiak berriro bizia lortu eta itxaropena eskura zezan. Adan berria den Kristogan eta Eba berria den Mariagan zure Elizaren misterioa ageri da. Gizadi berrerosiaren lehen fruitua. Doai harrigarri honi esker, izadi osoak Espiritu Santuak indarturik betiko pazkorako bidea hartzen du berriro. Horregatik, guk aingeru eta santuekin batean zure aintzaren goratzarrea abesten dugu, aho batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izanean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudeko berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Geno. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan
zuri jangoiko aita guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea guspe eta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiuzu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiuzue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiuzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zuen etxean sartzeko, baino esan zazuit bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoioz. Betiko salamenean parte hartzea eman diguzu jauna, egizu zure semearen amaren oroipena egiten ari geranok, poztu gaitezela zure graziaren beteaz, eta suma dezagula gero eta indartsuagoa dela salbamena gugan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuegin, eta zure espirituarekin bedinka zeitzatela jainko guztiodunak gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.